Sobre honen barruan talde baten izena dago, eta talde horrek oraintxe bertan utzi beharko dugu gure fabrika hau. Eta talde horren izena Kaos da. Sentitzen dut neskak, baina oraintxe utzi behar duzue gure fabrika. Eskerrik asko. Ilusio handiakin etorri geha onera, eta kaleratuak izan da lehenengoak ez da lehenengoak izateagatik, baina igual pixkatin justua bai iruditzen zaitela, ez dakit. Ensaiotan lan asko indegu, pila bat ensaiatu deu, eta oso ondatea zaigu. Baina gero igual hemen nervioak inta, ez zaigu nahi genuen bezala teatzea, baina, bueno. Guri olata atera zaigu, igual urduri ginean edo ez urduritasuna, baina ez dakit. Ez dakiz esan. Epain maila ez de kritikatuko, beren iritzia da, nik nire iritzia dakat, eta neskak beraiena izango dute. Ez dakit. Igual, tuin melodia hartzea, klaro, berez guia imaginatzen genuen ziala lau talde, eta kanparatuko zutela bat. Eta, klaro, hain derrepente, beste bat egotea, ja gauza zailtasuna jarritu, eta orduan, igual horregatik izan da, ez dakit, baina. Banda bat izateko lautik gora, edo horrelako zehose banda bat, pikotea, ez? Ondo indeu, eta nahiko ondo gainea, eta oso guapa etorrikia gainea, sigedena eman deu, eta esperientzakinko azetxea.